Kotxi hartu. Wake up in a cold sweat, nightmare by my head. Waiting for Bueno, badauko hemen, kotxe eran kriston kotxe txikixa, baina badauko kotxe. Azkenean, bueno, pentsatzen gendune kostau jaku. Eta, bueno, ia oine jun bigara etxera hartu maneta guztixek. Eta gero ez dakizan urten gogu Montrealetik, baina Montrealetik urten eta jun Niagara Fallsera. wandering through my head. 'Cause I'm a long way from home, on the highway too long. Got road dust in my mouth, I need to head down south and get back to the river. Back to the river. Ditu gara oin sozer baskaltzeko, baskaldu dugu ja, bueno, baskaldu dugu goizin dugun arroza, ez gastatzeko diru geisha, eta erosio Coca-Cola bat, eta honekin, ba, laburdu geiz, honekin, eta laburdu, kauen sos, honekin laburdu geisha, eta Niagara Fallsera jauko gara, espero dut. Gitxinez, momentu zutan ondo joan da, ez gara galdu, eta bidie nahiko erreza dirudi, beraz, ja inguzi hartzen dugun, mapa garriok arratzen dugun, eta ba, oiaz. Back to the river, take my time, so I can think about the little ones, keep them in my heart. Born in a fast storm, ain't no Ja, ordu erdi, hemen karabana batean. Eta ez dakik gozena gehiago garatzen da, baina bueno, helduko gara nahiko berandu Niagara Fallsera, orduen ez dugu denbora asko dukiko katarata ikusteko, baina bueno, ba, hori da buena. Kotxetik bajo, katarata ikusi, eta berrio Torontora lo ikera. good when we're apart. Dago kriston suerte txarra, oza, dia ja atzaldeko bostak, urten gara Montrealetik, oseko behatzitan da nio gauz kotxien, Toronto albuen, karabana bat, betxo. Ez dakit helduko garen Niagara Fallsera egunien, igual gaba ez helduko gaz. Bueno, azkenien 6 orduko viaje, bihurtu da 9 orduko viaje karabana gaiki. Bueno, azkenien heldu gara Niagara Fallsera eta oino argia burra da, orduen guazen ikustera. I miss the hug and chasing lightning bugs. They make me smile. It's gonna take a little while to get back to the river. Bueno, kataratea ikusi duguz eta lerrein jenago. Namagu egun oso kotxien eta oin eguz bi, ez dakit ordu terdio, 2 ordu geisha, bueltabia Torontora, handakagulako motelo bat hartuta. Zebizer goizien, txortzi terzitan, bueltabia dugu kotxie, alkilerreko konpainiara, eta gero itzen bidugu 3 arte autobus hartzen. Beraz dakogu oin dino, pare bat ordu kotxez, motelo alde horretik, eta bizar dakogu egun luzia. Baina, bueno, hori da inbidana Niagarako katarata ikusteko, eta merezi izan dago ikustia ze oso politxa dira. Back to the river. Oh, back to the river. Oh, back to the river to take my time. There's a full moon rising out tonight. Mine made me crazy, but that's alright. Long as I find some peace of mind, I'm going back to the river to take my time.